Kaixo, Iñaki Villanueva naiz, ongi etorriak Villanueva artera. Nire lanak daukan ikutu personala da, batez ere forma organikoak erabiltzen ditu dela, eta gero ere asko gustatzen zait utxuneak ustea, kriston erliebeak egitea, ez basur erliebeak baizik eta atzera asko egitea, eta materiatik, materia osoa erabiltzea. You all appreciate it. Artea, nire tailerra da, hemen egurra lantzen dut, batez ere, eta gero harriarekin eta burniarekin ere gauzak egiten ditut. Erdi museoa da, oraindik egiteke dago, baina bukatzeke, baina hor ikusten dit daitezke bai kanpoan, bai barruan, nik egindako altzariak, eskultura. Pertsonalki ematen didana nire pentsamenduak edo nik sentitzen dudana ateratzea eta gero gustora egotea eta baita sentitzea honekin dirua ateratzen dudan bakoitzean baloratzen dela edo zerbait lortu dela eta mezu bat zabaldu ere. Nire gauzekin batez ere, beti daramatelako mezu bat edo... Mundu honetan hasi nintzen 13 urterekin, txikia nintzela, egurra lantzen, egurra esagutu nuen, hementxe bertan, herri honetan, gela honetan, eta hori, horrein egiten ditut 20 urte, eta izan zen naturala, zerbait autodidakta eta naturala. Gero ikasi nuela, eskultura, eta egon nintzen Italian ere beka batekin egurra lantzen. Italian izan dako esperientzia ikaragarria izan zen. Hango botegari garrantzitsuenean egon nintzen, lanean, egurra taiatzen. Haiek hori kremlina zaharberritu zuten, eta asko ikasi nuen. Gainera, Florentzian izan zen dena, niri klasikoa, arte klasikoa asko oso gustatzen zait. Orduan, kriston ametsa egia bihurtua ez. Eta italiera ikasi nuen baita ere, eta oraindik banoa. Gaur egun oso zaila da honetaz bizitzea, eta lehen bazen, horren gehiago. Baina, bueno, apostu egin behar da, eta da gehien oberen egiten duan gauza eta gehien gustatzen zaidana eta aukerak daude hor eta beste dozin lekutan bezala. Erabaki nuen pausoa ematea, lanbide moduan astearena enkarguak iristen doazelako. Lortu dudana da sare bat sortzea apaingarriak egiten dituen jendearekin edo zaharberritze lanekin eta horrelako sare batetan egotea artisau moduan, artisau txiki baten modura, da zuk egin beharreko lana zure lana dela, propio hori, ez? Eta besteek egiten dizute bai intermediario moduan eta gero kontaktu gehiago dauzkate. Orduan, badakite nor nahi duen zer eta nora bideratu eta non jarri zer. Eta laguntza hori hor daukazu. Azken finean da, musikan bezala, manager bat izango bazenu bezala. Baina asko, eta arlo guzti askotan. Ikusten duena da, hasi nintzenetik gauza mugitzen, dara matzatu hogei urte honekin, baina urte eta gutxi, jendea esagutzen edo pixkan mugitzen, kurtsoak ematen, eta gero eta gehiagora doa. Orduan horregatik ere pausoa ematera osartu naiz. Hau osatzearena modu naturalean eta gainera nire barnean izan dudan ametsa eta gainera ez nuen, ikusten nuenez,
kanpoan ez zeudela ere aukera asko, basan nuen, bueno, hasi nintzen, tailerra ondo uzten eta museo baten antzera uzten, eta duela urte eta gutxi bukatu nuen, eta ordutik aurrera, pues, gauzak, ateratzen joan ziren, ba, lehendabizi kurtsoren bat hemen, gero enkarguren bat, eta horrela mantendu naiz, jende asko ezagutu arte, eta gero elkarte askotan sartu arte, eta bueno, eta orain nago hori ba, beste kurtso batekin, eta suportzen dut gutxi barru hasiko naizela beste batekin, eta hor dago movida, pues. Azkenean gauza finko bat ez egitea, baizik, eta pues, posibilitate asko izatea. Atal ezberdinak jorratzen ditut, bat izango litzateke ba, nire artelana eta nigandik ateratzen diren gauza, bai eskulturak edo kuadroak edo dena, hori ba, erakusketetan izateko. Gero ere ba, ezagunak dira, bueno, egiten duan zerbait da palena, palak tailatu ere. Eta gero ba, enkarguz ere aritzen naiz, edo zer gauza, osea, ba, izan daiteke erloju bat, kuadro bat, eskultura bat, altzari bat, berdin du. Normalean jendeak ez daki, ez du ikusten, ez dauka gaitasun hori ikusteko jagukatua lana, orduan hitzekin ez du balio, orduan egin behar da edo figuratxo bat edo marrazki bat. Eta gero ja, ba, kurtsoekin, izango litzateke, ba, ja, ikastaroekin, eta horrekin ba, daramat urte bat, eta pozik. Kurtsoetara datorren jendea ba, maila guztietakoa da. Gauza da, lan hasierako lanarekin normalean berdina egiten dudala. Gero denborarekin bai sortu nahi dudala dira mai ezberdinak. Egiten ditugu ba, hiru lan, hasierakoa da berdina, gero agian lantzen dugu perspektiba eta gero ja bukatzeko ba, egin dezaketen nahi duten, bakoitzaren nahi duena. Material ezberdinak erabili daitezke gauza bera egiteko. Gauza da, bat ezera, hitz egiten ari baldin bagara, ba, eskulturei buruz edo zerbait adierazi nahi baldin bagu. Gauza da modua. Ezin duzu egin agian berdina burniarekin, harriarekin, edo harriarekin, edo gurrarekin. Ba, nire etorkizun planak dira, ba, honetaz bizitzen hastea eta mantentzea, gutxi gora bera. Eta gero eta hobera joatea, orain arte bezala. Nik daukadan berezitasuna da, gurraren edo adarren forma, edo zuhaitzen forma, mantentzen dudala gutxi gora bera, eta horietaz baliatuta ba, forma ateratzen ditut. Eta normalean ba, hori, nahazten ditut zuhaitzaren formak, forma organikoak, giza formekin. Nire lana ezagutzera ematen dut, pues, bai azoketan hasiera batean hasi nintzen, jarraituko dut, baina gutxiago, gero dendetan gauzat dauzkat ere, erakus bai, eta gero ba, museoetan ere egin dut ja, erakusketaren bat, eta jarraituko dut. Gero ba, sartzen ari naiz, ba, artisau edo artisten web ezberdinetan nire lana jartzen dut, eta segun ze nolako web horria den, ba, sartzen dut lan bat edo bestea. Internetek ematen dizun ez, boterea da ba, kanpora begiratzeko posibilitate hori, eta orduan ba, lekuetara ino iristen baldin bazara eta zure izena ba, entzuten baldin bada, pues, hor. Nire web horri aldetan ikusi daitekena, batez ere Facebooken, erabiltzen dudana horrela egunero, ba, jartzen ditut prozesuak, eta hori ikusi daiteke nola ziren piezak eta nola bukatzen diren, hori interesgarria dela, ikusteko zenolako lana denez, eta gero ba, informazioa, ba, kurtsoen informazioa, beste batzuen ere informazioa, eta lan guztien argazkia.